Bai, lehenengo eta behin ikustu dut, kanpoen egoteko, akostumbrauten hau beti kanpoen egoti, ez da? Eta hori izango da lehenengoko, ez da? Bai, viajiek eta, kanpoen deukazen lagunek eta hor ez ikusti, ez da? Ikusiko duaz, ez da? Baina ez ja, igual, hilabetetik behin edo da, ez da? Baina nik uste dut gehien botakotena hori da falta. Eta gero bai, gu akostumbraute gauz dana objektibukaz, ez da? Dana preparazioa da objektibukaz. Orain, biharra bai, imaginetan azolako izango dela, ez da? Baina oso diferenti izango dela, ez da? Egoten zareko 3 hilabete, 4 hilabete objektibo baten dako, ez da? Eta hori, nik uste dut bizimodu normala diferentia izango dela. Eta hori bai, objektiboak eta rektoak bai, apur bat diferentiek izango dizela bai. Segurazki kompetizioa da faltan ez dutena botako azkenengo urtean bai postaino eta asko kompetitzea, ez da? Eta nik uste dut arrazoietako bat bai izteko hori dela, ez da? Ja ez doztela motibatzen kompetizioak, hainbeste urte korri duot, ja deltzen da momentu bat ez dutxula asetzen, ez da? Eta kompetizioa nik uste dut utxingotela, eta ez dutela faltan botako. Lezino epez, hainbat ez? Lezino epez, espero dut bintzat, ez kirofanotik eizago ez paseti ez, neko historia lona dekotan, eta espero dut bintzat hori horren bisek ez botatie faltan. Gauza diferentie, lehen beti, oingo temporari guretzako izaten da, beti hilabete, nahiko, azteko gula zeu biziteko, ez da. Baina urtetan zinen, jaten zinen da hori, baina beti zeu izan pentsetan, zin jota hojan, zaintzeko, ez dakit ez zainbeste, adibidez, Durangoko jaizi datozela, eta zainbeste eran, beti ikusten objektibo bat dagoelako, ez da. Eta oin ikusiot laguna, ez dion urten azela lagunekaz, urten dutela pintxo bat jaten, trago bat hartzen, ez da? Eta hori preokupazio ez aukitie da, kentzi epizu bat, ez da? Eta momentuz, hori da bentsat nabarmen daukotena. Momentuz dekuaz, gauza batzuk hor pare bat, bai bizikleta arloan, ez da? Ez dakiz zerrein, ez da, momentuz nahiko bero nago, ez da, eta guro dintzaron apur bat denporie, ez da pasau, eta ja abenduan edo holan desididu haber norutz joan, ez da. Bentsat, hasinaz gauzak ikusten, apur bat hotzien, eta gauza bategaz bentsat hasi benazena biherrien da, nik oinartok inoten esponsora Herbalife izen da, ez da, produktuena, eta bentsat haurekin biherrien banabil, ez da. Bentsat burua dekot haureka sartunde, da, bentsat momentu zoize egot. Pista larri bezilek emon, baina komentetan zen domentzit eskaintza pare bat gondiela, eta horrek posa emoten dagoela. Bai, ez da, bentsat esaten duzu, maitzen duzuen beste urte egon zara, ez da, eta bentsat errekonozitzie, horrek ginozen oferta bentsat zugan pentsetia hau iteko eta besti iteko, ni kriston postasun emoten dozte, ez da. Eta horregaitik guro tondo desididu zerrein, ez da. Horregaitik, apur bat denpora itzi bio, eta tranquiltzen atzen gauzak osten diezan, nire buruen dako, zeneko berotuten hau momentuz, ez da. Eta hor ikusikot eta pilo bat ostena. Hori momentu juvenilitatik afizionauetara oso gatza da, ez da, hor momentu nik bai aukinaben, ez laguntasunik ez bezaukin, ez da, baina nik eskerrak etzien aukinaben kristolako apoio eta ni hauren gaitik jo nintzen aurrerutz, ez da. Eta guztoko jaten, hor pausuen, inobez ez da akorretan auretaz, hor guztoko jaten aurekaz egoti, ez da, bintzat hor laguntzie eta jakitie, bintzat dagoela jentia interesaute aure dauzela, ez da, zegoen momentuan juvenilek diesenien da, ona diesenez, mundu guztize dago, baina pausu engoten da minen oen goruntz, ikusiko da, oin hasiko diez ikusten zer da hau txirrindularitza, ez da, txirrindularitza eta deporte guztize, goizien zauzenik dauzenak eta behizen zauzenien, etxekoek eta punto belotan. Da guztako jaten bintzat hor laguntzien. Nire ustez, Euskaltelek ikusi dut separa hundiezela fundazioa eta Euskaltel, ez da, orduan, nik uste dut indabiena da fundazioa jarraituko dagoela Euskaldunekaz, ez da, apur bat hauren filosofia jarraitzen, ez da. Baina nik uste dut Euskaltel dagoela identifikaute beti atletik Bilboko mutilek azmuduen danak Euskaldunek, ez da. Eta nire ustez, bintzat gainera haurekaz, Euskaltelekuekaz entrenatzen dutela ez dut ikusten ondo, ez da. Ez dut ikusten ondo, etxekoek, lehenengo gauzien jabina, etxekoek itxi kanpoen, ez da. Baina jentie bai lesin, bai ametzen pobre. Egon dela lesien haute,
pilo bat urte bierra egiten eta hori izan dutxik kanpon, ez da? Eta Belasko bai, ez da? Eta nik uste dut, puntuek bai, importanti dezela, baina eskondinok ez da bien fitxaje bat, ez? Orduen, ez dut ulertzen ondinoko zer gure da bien, ez da? Eta, bueno, ondino ez izenak urten, ez da? Guk badakiguz, momentuz, zela hor beste pare bat izen oso ondikuek gure da bizela itzi kanpoen, ez da? Eta nik uste dut, etxekuen gaitik egin bizabiela apoiuz azkenien karreretan eta bai afizio, guretzako nire bai azkenien afizio nagoena zela txirrindularitza, etxekuek, guztau gineak guintzatek etxekuek joti, ez da? Eta nik uste dut afizio nago bai entzun nimiko txiela apur bat eta apoia hau etxekuek.